Euskaltzaindiak zalantzak argitzeko hiru baliabide elektroniko dauzka. Lehena, Euskara Batuaren eskuliburua da. Euskara Batuaren eskuliburuak, Euskaltzaindiak Euskara Batuaz gaurdaino emanak dituen arau, gomendio, onespen eta irizpenak era didaktiko eta divulgaziozkoan birformulatzea du helburu. Ebe osatzen duten 1448 fitxetan eta eranskin gehigarrietan, argi eta beraria zadirazten da Euskaltzaindiak zer duen arau moduan emana eta zerrez. Arau gisa eman gabekoetan, gomendio edo obespen ezarau emaileak proposatzen dira. Euskaldun alfabetatuei zuzendutako eskuliburua da. Hizkuntza kontuetan jakingura duen edonorentzako jarraibidezko liburu praktikoa alegia. Bigarrena, Jagonet da. Jagonet, hizkuntzaren gaineko kontsulta zerbitzu bat da. Zerbitzuak bi helburu nagusi ditu. Bata, euskararen erabilera zuzena eta egokia bermatzea, eta bestea, erabilera horren gaineko zalantzak argitzea. Zerbitzu honetara jotzen duen erabiltzaileak bi aukera ditu. Hizkuntza zalantza, datu basean bilatzea, eta erantzunik aurkitzen ez badu, galdera egitea. Hirugarrena, Euskara eskuz esku da. Euskara eskuz eskuren helburu nagusia da, Euskaltzaindiaren arau denen aurkeztea era erraztuan. Ipar Euskal Herriko euskaldunen artean, Euskara Batua egon daitezkeen dudak eta ezjakintasunak modu errazean argitzea da tresna berri honen asmoa, Ipar Euskal Herriko formei lehentasuna emanez. Euskara eskuz esku, Ipar Euskal Herriko euskaldun alfabetatuei zuzendua zaie nagusiki, ahatik, euskara ez dakitenentzat, Euskara eskuz esku tresnaren frantses bertsioa ere eskaintzen da. Le Basque de Mama. Aipatu hiru zerbitzu hauetan, bilaketa bateratua egiten duen tresna jarri du martxan Euskaltzaindiak. Leku bakarrean kontsulta eginez, Euskara Batuaren eskuliburua, Jagonet eta Euskara eskuz esku baliabideetan argitaratu diren azalpen, erantzun eta gomendio guztiak aurkitu daitezke bertan. Demagun esaterako, ezkero posposizioaren idazketari buruzko zalantza bat argitu nahi dela. Nahikoa da bilaketa kutxan ezkero idaztea eta tresna berri honetan bilaketa egitea. Bilatutako hitzen parekotasunaren arabera ordenatuta erakusten dira emaitzak. Hau da, bilatutako elementuarekin zerikusi handiena duten emaitzak erakusten dira lehenik. Emaitzen kopurua handia izan ezkero, bada biderik kura murrizteko. Esate baterako, baina soila idatziz baino, bilaketa doiagoa aterako zaigu, baina juntagailua idatzita edo dun soila baino doiagoa, dun atzizkia idatzita. Emaitza bakoitzean, hiru osagai ageri dira. Ezkerrean, emaitza zein baliabideri dagokion. Goian, dokumentuaren izenburua. Gorputzean, fitxaren lehen paragrafoak. Bilaketako elementuari buruz baliabide bakoitzak zer eskaintzen duen ere ikus daiteke nahi izan ezkero. Aski da goiko erlaitzak baliatzea horretarako. Dokumentuaren eduki osoa, dagokion baliabidean erakutsiko da bere informazio osagarri guztiekin. Azalpen osoa, zein gairi dagokion, esteka gehigarriak. Baliabide bakoitzak bere izaera mantenduko duala, eta baita bere bilatzaile propioa ere bilaketa zehatzagoa egin nahi den kasuetarako. Tresna berri honen helburua zera da. Bilaketa bateratu baten bidez, erantzunak aurkitzeko erraztasuna ematea, Euskaltzaindiak zalantza linguistikoak argitzeko dauzkan hiru baliabideetan. Hau da, Euskara Batuaren eskuliburuan, Jagoneten eta Euskara eskuz eskun.